2.2 Irisgarritasuna, oztopoak, parte-hartzearen eragozpenak eta neurriak. Irisgarritasuna pertsona guztien espazioa eta zerbitzuetara baldintza berdinetan sartzeko aukera izatea da. Horretarako garrantzitsua da oztopoak identifikatzea eta irtenbide bat bilatzea. Bestela, pertsona batzuek ez dute eguneroko bizitzan parte hartzerik izango. Oztopoak agertzen direnean, adibidez, espazio fisikoetan, mugimendua eta sarbidea oztopatzen du. Oztopo hauek parte hartze eragozten dute. Pertsona batzuk ezin dutelako toki eta zerbitzu berak erabili besteak bezala. Horri aurre egiteko neurriak hartu behar dira. Espazioa egokitzea, informazioa argi jartzea edo laguntza egokia eskaintzea. Neurri hauek irisgarritasuna, inklusioa eta autonomia pertsonala bermatzen laguntzen dute eta horrela pertsona guztiek bizitza sozialean modu aktiboan parte hartzea posiblea egiten dute. 2.2.1 Lagungarriak, parte hartzea eta ahalbidetzea eta lagungarriak. Lagungarria ezinbestekoa dira irisgarritasuna bermatzeko. Haiek dira pertsonen parte hartzea ahalbidetzen duten neurriak. Oztopoak murriztean eta edo eztabatzen dituztenak. Haien bidez, pertsona guztiek espazio eta zerbitzuak modu berdinean eta autonomiaz erabili ditzakete. 2.2.1 Lagungarriak. Ordax nahia. 2025ko 11/11 Igogailu irisgarria. Argazkia. Zurbaranbarri kalea 31E. Igogailuko botoiaren braille hizkera egotea komunikazioa laguntzen da. Informazioa pertsona itsuentzat eskuragarri bihurtzen duelako. Ez du espazio aldatzen, ez da arkitektonikoa, ez da makinen funtzionamendua ere, ez da teknologikoa. Gainera, helburua da botoia ukimenaren bidez identifikatu ahal izatea. Laguntza honek hainbat irisgarritasun printzipioak betetzen ditu. Lehenik eta behin, irisgarritasuna unibertsala, espazioa pertsona itsuentzat erabilgarria egin nahi dutelako. Bigarrenik, inklusioa, pertsona guztiak espazioa berdinetan eta baldintza berdinetan jarduteko aukera bermatzen duelako. Hirugarrenik, autonomia pertsonala, pertsona itsuak igogailoa, beste inoren laguntzarik gabe erabiltzen ahalbidetzen duelako, euren mugimendua modu independentean antolatuz. Neurri hau doiketa arrazoizko gisa har daiteke, kostu txikiko baina eragin handikoa delako. Botoietan braille puntuak gehitzea ez da konplexua, ez da garestia. Gainera, pertsona itsuen eguneroko bizitzan, esperientzia eta parte hartze autonomia handitzen ditu. Horren bidez, pertsona itsua solairua aukeratu eta igogailua segurtasunez erabili dezake. Beste inoren laguntza izan gabe. Azkenik, hausnarketa moduan esan daiteke irisgarritasuna ez dela zehaztasun osagaia, baizik eta baldintza sozial eta etiko bat pertsona guztiek bizitza publikoan modu duin eta berdinean parte har dezaten. Batzuetan, txikitzat jotzen ditugun neurriak funtsezkoak dira, pertsona jakin batzuen autonomia eta askatasuna bermatzeko. 2.2.1 Lagungarriak. Baiastra A.2025 Adaptación, vídeo, YouTube. Gorbea kalea, 3/48, Arteaga, Derio. Aparkaleku hau desgaitasuna duten pertsonentzako egokituta dago. 2.2.11 Atalean ikusitako moduan, oztopoak atalean ikus daiteke nola espaloian igotzeko egokitzapenak ez duen aparkaleku batean espaloia altua delako eta gurpil aulki batetik igo ezin delako. Hala ere, egokitzapenak honekin ramparekin espaloia igotzeko aukera ematen da, eta horrela, gurpil aulki batean dagoen pertsonak batek espaloira joteko irisgarritasuna bermatzen du. Neurri honek irisgarritasun unibertsala eta berdintasuneko aukera printzipioak betetzen ditu. Arkitektonikoki egindako neurri praktiko hau arrazoizkoa da. Pertsona bati edo kolektibo bat oztopo espezifiko bati aurre egiten diseinatuta dagoelako. Leku askok hau
adibide gisa hartu dezakete. Oztopoen atalean ikusiko ditugu bi kasu non espaloian ez dagoen egokituta, eta neurri hau praktika egokitzat har daiteke. Azkenik, hausnarketa moduan hartutako neurri eredugarria dela esan daiteke. Neurri honek erakusten du irisgarritasuna ez dela soilik lege betebeharra, baizik eta jarrera etiko eta sozial bat. Estruktura hauek normalizatzeak gizartea inklusiboago bihurtzen du, eta gogoratzen digu kultura eta espazio publikoek pertsona guztientzako lekua izan behar duela. 2.2.1.8 Lagungarriak. Garrido, N. 2025, Eko 11/10. Argazkia. DOT es el primer smartwatch para ciegos, representado braille en la esfera del reloj. Eitzuentzako egindako erloju berri bat merkaturatzen ekintza positibo eta esanguratsua da. Braille sistemari esker pertsona horiek orduan modu autonomoan eta independentea jakin dezakete. Horrelako lagungarriak eguneroko bizitzan parte hartzea errazten dute, eta argi uzten dute irisgarritasuna ez dela soilik egokitzapen fisikoak kontuan. Teknologia eta diseinua ere pertsona guztien beharretara egokitu behar dira. Hausnarketa moduan, garrantzitsua da gizartean aukera berdintasuna bermatu duen produktu eta baliabideak sustatzeko. Erloju honek inklusioaren bidean urrats garrantzitsu bat suposatzen duela nabarmendu behar da. 2.2.1.9 Lagungarriak. Zulueta, Peru. 2025ko 11/10. Komuneko sarrera egokituta. Argazkia. Ordulizko ospitalea. Komunetan sarreran kartel bat dago, ikusmen desgaitasun duten pertsonentzako laguntza bat adierazten duena. Argazkiaren azpian braillez idatzita dago. Jakiteko komuna dela laguntza honek ikusmena murriztua duten pertsonentzako. Oso lagungarria da, komuna arazorik gabe erabiltzen ahalbidetzen dutelako. Ikusmen desgaitasunik ez duten pertsonek lehenengo begiratuan tontakeri bat dela pentsa dezakete, baina eginda horrelako gauza txiki hauek eguneroko bizitza oso lagungarriak direla. Neurri honek autonomia eta parte hartze independentea sustatzen du, pertsona guztiek espazio publikoak modu duin eta seguru batean jarduteko aukera izan dezaten. Halaber, horrelako egokitzapenak txikiak irisgarritasun unibertsala eta inklusioa sustatzen dute. Komun bakoitzaren sarrera modu erraz eta adierazgarrian egokitzen ez da soilik pertsona itsuentzat lagungarria. Komunitate osoaren onurako da. Gizarte inklusiboagoa eta kontzienteago bat eraikitzen laguntzen duelako. Hausnarketa moduan horrela neurriak erakusten duten irisgarritasuna ez da soilik lege betebeharra, baizik eta jarrera etiko eta sozial bat pertsona guztiek espazio publikoetan berdintasunez eta segurtasunez parte hartu ahal izateko.